Borbor podcastak. Zer nolako zaintza ereduak ditugu gure lur eta inguruetan? Zaintza norentzat da eskubide eta bete behar? Zaintza sistema aldatzeko eztabaida mahaigainean dagoen garaiotan, Marina Sagastizabal ikerlari eta EHUko irakaslearekin jarri dugu zita. Uinetatik oratu berriak astintzeko asmoz. Eta esan bezala, solasaldi honetako gonbidatua Marina Sagastizabal Emilio Jus da, baina inork baino hobeto, zuk dakizunez gero, nor da Marina? Bueno, ni Gasteiztarra naiz. Bilgune feministako kidea, orain momentu honetan, baita ere mugimendu feministan nahiko aktibo nago, greba orokor, feminista orokorraren antolaketan ere banago, eta horrez gain, unibertsitateko irakaslea ere naiz gaur egun, gizarte langintza graduan, hemen Gasteizen, eta azken urteetan ere ikertzen ibili naiz, batez ere zaintza gaien inguruan, bai zaintza lanak, eta zaintza lanak asumitzeak zer ondorio ekartzen dituen, enpleguari dagokionez, eta baita ere parte hartze soziopolitikoari dagokionez. Zaintza lanak eta ikerlanak eta abar asko dituzu beraz zure inguru horretan, azken asteetan, azken urteotan akaso ere, erdigunean askotan entzun edo ikusi dugu zaintza, baina radiografia bat egin beharko balitz, zer nabarmendu edo zer ikusi beharko litzateke? Radiografia Euskal Herri mailan hitz egiten badugu, konplexutasuna duen gaia da, azkenean nolabait zaintza erregimen ezberdin bi topatuko ditugu, iparraldean eta hegoaldean, Ipar Euskal Herrian eta Hego Euskal Herrian. Eta horrek ere zailtzen du argazki edo radiografia hori egin ahal izatea, Egia da greba batez ere zentratu dela Hego Euskal Herrian, eta nik ere ikerketa bereziki zentratu dute Hego Euskal Herrian, baina kontutan hartu behar dugu, zaintza regimena oso lotuta dagoela zerbitzuei, ongizate estatuaren logikari edo regimenari nahi badugu, eta hor eredu ezberdinak daude. Hor, adibidez, eduki dezakegu tipologia bat oso liberala, estatu batuak edo pentsa dezagun, Australia bezala ez da nada merkatua, edo Inglaterra eredu bat oso merkantilista eta oso liberala, hori daukagu punta batean, eta beste punta batean edukiko genuke, beti adibide bezala jartzen direnak, Europako iparraldeko herriak, nordikoak, nolabait, hauek sozialdemokratak, edo unibertsalistak, esaten da, eta hauek zerbitzu asko zerbitzu publiko anitz sortu dituzte, eta zaintza zerbitzuei lotutako zerbitzu asko dago bertan, Eta Euskal Herrian non egongo litzateke, hor erdian, Eta hor, egia da, estatu frantsesa daukala beste eredu bat korporatibista esaten dena, hau da, non zerbitzuak garatu diren, urte luzetan zehar eta nolabait badauka ibilbide luzeago bat, eta Euskal Herrian zer gertatzen dagoela beste tipologia batean, deitzen dena ongizate mediterraneoa edo familista, ere bai deitu da, Zer esan nahi du honek? Azkenean, ze estatu daude hemen, badago estatu espainola, badago Portugal, badago Italia eta badago Grezia, eta guztiek daukate amankomunean, bat, diktadurak bizi izan zituztela, eta horregatik politika sozialak askoz beranduago garatu zirela, beste herri batzuekin, konparatuta. Ari gara, nolabait hegoaldeko herrien inguruan, iparraldeko herrien inguruan hitz egiten, Hola,
egiten dira klasifikazioak edo, bueno, pues, horrela egin izan dira azterketak, ez? Eta hoetan askoz beranduago, nolabait, ongizate estatua sortu hasi zenerako ja krisian zegoen, ja neoliberalismoa geneukan hor borborka, nolabait, ez? Eta bueno, pues, askoz beranduago garatu dira, gutxiago, eta gainera zehazki ulertu da estatuak ez zuela zertan zaintza zerbitzuak eskaini, ja familiak, ulertzen delako ez, familiak beteko duelako paper hori. Egozten zaio familiari nolabait, zaintzaren ardura nagusi hori, ez? Bada ere, zaintza regimen bat, daukana ikuspegi bat, nahiko asistentzialista, eta jatorritik, ez, pues, esan ditugun estatu hauek ere konpartitzen dute erlijioaren pisua, erlijio kristauaren pisua, ez? Eta begiratzen badugu, zerbitzu asko egongo dira elizari lotuta, ez? Karitasea adibidez, edo Gurutze Gorria daukagu, ez? Nolabait hirugarren sektorea kutsu erlijiosoarekin badauka pisu handia, ez ongizate erregimen honetan eta zehazki zaintza erregimenean ere bai, ez? Eta, zaintza erregimen honetan ulertu behar dugu bat, oso gutxi garatu dela, zerbitzu urriak topatuko ditugu, Euskal Herrian, gainera topatuko dugu, ez? Jendartean orokorrean ulertzen dela lan guzti hauek familiaren barruan geratu behar direla, jendeak alde batetik hori sustatzen da, politikek hori sustatzen dute, eta gero badago diskurtso bat ere maila sozialean, ulertzen dela, etxean, hobeto, familiarekin, ez? Eta karo, honek zer eragiten du ere bai, lan guzti hauek ez daudela rekonozituta, ez? Ez ekonomikoki, ez sozialki badelako mandatu bat, ez? Eta hau ja zuzenean genero rolekin lotu dezakegu, ez? Etxetan nork zaintzen du, orokorrean emakumeak, ez? Eta ulertzen delako emakumetasunaren rolak direla eta emakumeak izan behar direla amak, emakumeak izan behar direla emazteak, emakumeak izan behar direla, ez? Senideen zaintzaz arduratzen direnak, horrela izan behar duelako, ez? Nolabait. Eta hori guztia daukagu zaintzaren inguruan hitz egiten dugunean, gure testu inguruan, ez? Zer gehiago? Horrez gain esan dugu, ez? Erregimen osatzen ari zenean, krisian sartu zen, politika neoliberalak zirela eta, ez? Eta orduan, garapen gutxi horretan, ikusi dezakegu politika neoliberalek ere eduki dutela inpaktu bat, ez? Eta batez ere azken urteetan ikusten da, zeuden zerbitzu gutxi horiek privatizatzen ari direla, ez? Eta gero eta gehiago, merkatua sartzen ari dela, ez? Eta nolabait zaintza bilakatzen ari dela negoziorako eremu bat, eta joera bat dago, baita ere, ez? Familietan, edo etxeetan, ez? Zaintza lanak antolatzerako orduan, hori politika edo zerbitzu gutxi daudenez, diru laguntzak ere urriak direnez, badaukagun aukera askotan da, edo gero eta gehiago jotzen ari gara, ez? Lan merkatu informalean, etxeko langile bat, ez? Kontratatu edo ordaindu, zaintza lan horiek betetzeko, ez? Gero eta gehiago ikusten ari gara externalizazio hori normalean dela, emakume bat, gu baino, ez, posizio sozial okerrago batean dagoena, izan klase soziala dela eta, izan bere jatorria, etorkina delako, edo arrazalizatua, ez, eta hor, atzerritartasun legea sartuko litzateke, ez, markatzen dituen desabantai guzti horiekin, eta, oso orokorki hori izango litzateke panorama. Datu bat emateagatik privatizazioarena, adibidez, Araban, ez? Gure gertuko eremuan nagusien egoitzak aztertzen baldin baditugu, eta Insersoko azken datuei begiratuta, 2020koak, ikusten dugu nagusien egoitzak direla guztira 60 Araban, eta horietatik publikoak, hau da, titularitate edo jabetza publikoa dutenak, hau da, udaletxekoak edo diputazioarenak diren egoitza horiek,
60 horietatik dira 14, eta aldiz 56 dira titularitate pribatua dutenak. Zer gertatzen da hemen ere, gauza bada titularitatea eta beste gauza bada gestioa ere bai, ez? Hemen beste elementu bat. Naiz eta titularitatea publikoa izan, azken urteetan ere joera gero eta gehiago da azpikontratatzeko gestioa, ez? Eta titularitatea publikoa da, baina gero nolabait azpikontratatzen da eta enpresa pribatu batek gestionatzen du. Eta horrek esan nahi du, askotan, ez? Horrek daukala inpatu bat, bai langileen lan baldintzetan, bertan bizi diren pertsonen ongizatean ere bai, ez? Azkenean enpresa horren logika izango delako errentagarritasuna, ez? Bereziki. Bueno, hola, gauza asko esan ditut, baina panorama orokorra, erradiografia bat labur, hori esango nuke, ez? Elementu horiek guztiak nahasten direla, ez da bat ere, bada argazki bat oso konplexua, erpin asko dituena, eta beraz, ez, horregatik, aztertzeko ematen du luze. Moten radiografia batean ez dela kabitzen dituelako 11 hertz, eta segun zer emutik hartu, eta zen mundutik hartu ez, abiatu dugu mundu mailan dauden eredutatik, eta gero, hemen Euskal Herrian, edo, Araban, edo tokian toki, lege eta egoeraren arabera zelan aldatzen den ikusi. Aipatu duzu zaintza eta zaintzarekin lotutako privilegioa, non geratzen dira hor, oinarrizko eskubide eta beharrizanak. Momentu honetan ez, ikusten da ez zaintza ez dela eskubide bat, ez dagoela nolabait ez dagoela bermatuta, ez? Ez behintzat zerbitzu publikoetatik, ez? Eta gero ikusten ari gara komunitatean nolabait edo maila sozialean, maila komunitarioan zailtasun ditugun ere bai lan guzti hauek aurrera eraman alizateko, ez? Alde batetik, lehen esaten ari nintzena, ez? Zaintza lanek gaur egun ez daukate balio sozial, politiko eta ekonomikorik, ez? Ari gara horretan, ez? Azken urteetan, gero eta gehiago mahai gainean jartzen hau guztia, baina hala ere, ez? Nolabait gaur egun gizartearen erdigunean gauden sisteman, ez? Gizartearen erdigunean dago produkzioa, dago lan ordaindua, eta horrek emango dizkigu gero eskubideak, izan etorkinen kasuan euren egoera regularizatzeko, izan gerora pentsioak eukializateko, izan nolabait gure eskubide sozial asko eratortzen dira lan merkatuan izan dugun parte hartzearen arabera, ez? Eta zer esan nahi du honek, zaintzen badugu, horrek esan nahi du lan merkatuan ezingo garela egon, ez behintzat zaintzen ez duten horiek bezala, eta azkenean honek ekartzen du penalizazio bat ere maila sozialean, ez? Orduan, horregatik ere bai, nolabait bilakatzen ari da inork burutu nahi ez duen lan bat, handi batean, ez? Penalizazioa dakarrelako, ez? Eszedentzia bat hartzea norbait zaintzeko horrek suposatzen du soldatarik ez duzula aukiko, ez, nolabait, baita ere edozein pertsonak ezin duela egin, ez? Eta orduan joera zer izaten da askotan, hori lan merkatuan mantentzen gara, baina bilatzen dugu beste pertsona bat lan horiek ritualizateko, ez? Izan familiako beste norbait, ez? Adibidez, dependentzia legeak hori ezartzen du, ez? Eta egiten zaion kritika nagusi bat da, beharrezkoa zela lege hori, baina nolabait sustatu izan duena da ez horren beste zaintza zerbitzu publiko gehiago sortzea, baizik eta prestazio ekonomikoa erabiltzea, ez? Eta orduan, dependentzia legearen bitartez, zuk daukazun dependentzia maila edo graduazioaren arabera emango dizute diru laguntza bat edo beste bat. Eta diru horrekin gero zuk kudeatu behar duzu. Karo, gaur egun dauzkagun zerbitzu gutxi horiekin, badibidez nagusien egoitza batean,
plaza publikoak oso gutxi dira, itxaron zerrenda luzeak daude, eta zer gertatzen da, pribatu batera eraman behar baldin badugu, dirua ez digula emango, ziurreni daukagun diru laguntza horrekin, orduan zein da joera hori kontratatzea edo kontraturik gabe ere, eukitzea pertsona bate etxean, zaintza lan guzti horiek betetzeko, nola, oso modu, merke eta prekario batean, hori da ere gertatzen ari dena, zergatik, etxeko lana, orain arte egon delako lan erregimen berezi batean, eta orduan horrek baimentzen zuen, kontraturik gabe egotea pertsona bat, eta lan ikuskaritza ezen agertuko, eta, praktika batzuk ez direnak ohiko lan batean, lan ordaindu batean topatuko ditugunak, eta hemen bai etxeko eta zaintza lanetan bai gertatu daitezke, eta gero atzerritartasun legeak daukan inpaktua pertsona etorkinengan asko mugatzen du, eta nolabait zure egoera regularizatzeko behar duzunean lan bat, eta gainera ez daukazunean diru sarrera nahikorik etxe bat ordaintzeko, edo ohiko lan batean egoteko, zure jatorrizko ikasketak ez direlako homologatzen, hor daude traba instituzional pila bat, arrazakeriari eta atzerritartasun legeari lotutakoak, noski kontutan hartu behar ditugunak, eta azkenean sortzen da espiral hau, zeinetan ez daukagu aukerarik, ez daukagu denborarik, ez daukagu zerbitzurik zaintzeko, inkluso gure autoa balitz ere penalizazio bat ekartzen digu, sarri, zaintza lanetan egotea, eta orduan, inor burutu nahi ez duen lan badelako, azkenean gero eta gehiago emakume migratu eta razializatuak ari dira lan hauek betetzen, batez ere prekarioenak direnak, etxeetan daudenak, eta bereziki, hori pentsatzen badugu emakume, edo egoiliar baten etxeko langile egoiliar baten ereduan, hau da, 24 orduz etxean dauden pertsona horiek zaintzen, 24 orduz, atsedenik gabe, oporri gabe, nolabait gaur egun 21. mendeko esklabotza egoerak etxeetan gertatzen ari dira, holako praktikak gertatzen ari dira legalki ere baimentzen direlako, eta ez dagoelako hor lan ikuskaritza bat, ez dagoelako kontrol bat, ez dagoelako legalki egin daitekelako, atzerritartasun legea hor dagoelako, eta komentatzen ari garen guztia. Beraz, eskubideak urratuak oso, testuinguru honetan, eta aldatu behar izateko edo zaintza erregimena eraldatzeko arrazoi asko, bai, arrazoiak ez zaizkigu falta. Ongizate sistema sostengatzeko ezinbestekoa da zaintza, baina gaur egungo zaintza eredu honekin ez dago ongi izaterik, batez ere zaintza sistema publikoa ez den bitartean, noren esku geratzen da zaintzan lan egiten dabiltzan pertsona horiek nola zaintzen ditugu, nola nahi dugu zainduak izatea, pixkatxo bat eztabaida hori ere mahai gainean dago, apostu eginda ere mugimendu feministatik eta politiketan eragiteko, baita jendartean ere, greba orokor feminista izan daiteke horren adierazle ere bai, azaroaren 30ean izango da, zure ustez, ikerlari bezala, mugimendu feministako kide bezala, ze ate ireki eta ze ate itzi beharko lituzke gaur egungo zaintza sistema honek eta grebaren bidez ze aro edo ze eredu berriren aurrean kokatu beharko ginateke. Nik uste hemen grebatik bai egiten da apustu bat zaintza sistema publiko komunitario baten alde. Eta alde batetik baia da azaldu dugun zaintza erregimena dela eta esaten ari gara, nolabait pandemia eta gero bereziki baina jaurretik ere ikusten genuen
krisian zegoela, zaintza krisiaz asko hitz egin ere bai, pandemiarekin ikusi genuen, ez, nolabait ja ez da bakarrik krisian ja kolapsatuta dagoela, esan dezakegu, ez, nolabait bada eredu bat jasangaitza, ez, hain zuzen ere, ikusten dugulako, ez, gizarteak aurrera egiteko, ez, edo, ez dakit bizitza bera egoteko, sostengatu behar dela, ez? Eta hori da zerbait ezin dugu naukatu, ezin dugu beste aldera begiratu, ez? Izan pertsonen bizitza, izan bizitza bera ere orokorrean, ez? Eta naturari erreparatuta, ez? Eta ikusten ari gara, gaudela sistema batean nun hori produkzioa eta kapitala erdigunean dago etengabe, eta nolabait, ez? Baita ere zaintza erregimen honetan, privatizazioa eta merkantilizazioa izan da azken urteetako joera nagusia, ez? Ikusi dugu funts putreak inbertsioa egiten nagusien egoitzetan, adibidez, ez? Orduan, ikusten dugu zaintza ez elukela negozio, ez dagoela ez negozio egiteko aukerarik elukela egon behar zaintzaren eremuan eta gure bizitza sostengatzeko prozesu hauetan. Eta, ezinbestekoa izango litzatekeela eremu publikoa indartzea, ez? Azaldu dudan lehen bezala, margen handia dago eremu publikorako oraindik, oso zaintza zerbitzu gutxi nolabait sortu direlako gure testuinguruan, ez? Orduan hor badago, margena badago aukera nahi bada, ez? Zaintza zerbitzu publikoak indartzeko, eta hor badago eremu luzea, zeinetan lan egin daiteken, eta gero beste alde batetik, hitz egiten dugu ere komunitatearen inguruan, da nire bat nator horrekin, ez? Azkenean, ezin dugulako pentsatu, ez, hitz egiten ari gara etengabe zaintza eskubide kolektiboaz, ez? Hau da, ulertzea guztiok daukagula zainduak izateko eskubidea, baina baita ere zaintzeko ardura. Hortaz, ezin dugu pentsatu ere sistema batean zeinetan norbait etorriko den nire etxera lan guztiak egitera. Izan, langile publiko bat, lan baldintza honetan, lan baldintza duinekin, ados. Baina, ezin dugu ere hortan pentsatu, ez? Eta baita ere ulertu behar dugu, kolektibizatu behar ditugula lan hauek, eta hor komunitateak badaukala paper bat. Eta gainera, importantea dela ere gure artean elkar babes sareak sortzea, indartzea, ez? Eta nik nahi badut, norba izan nahi du, baita ere eukitzea aukera hortarako, ez? Nolabait, ez, ulertzen dugulako zaintzari balioa eman behar zaiola, eta importantea dela balio horiek ere komunitatean garatzea, ez? Eta pentsatzen ari naiz, lehen existitzen ziren sare asko gaur egun ezabatu direnak, batez ere hirietan, ez? Baina ez hori bakarrik, bizilagunen artean, sortu zitezken sareak umeak zaintzeko, edo janaria partekatzeko, edo, ez, pentsatzen ari naiz ere, herri askotan, ez, auzolana egiten den bezala, zergatik ez den auzolan antolatzen ere pertsona nagusiak zaintzeko, edo umeekin egoteko, ez, holako esperientziak ere uste dut interesgarriak direla eta beharrezkoak direla, ez, eta hor badagoela, ulertu behar dugu komunitateak ezin duela publikoak betegabe uzten duen hori bete. Ez gaude hortaz hitz egiten ari, baina ere ez pentsatzen, ez dugu ulertzen den sistema publikoa zeinetan hori pentsatzen dugun badana beste norbaitek egingo duela, ez? Baita ere zinbestekoa dela guztiok implikazio bat eukitzea hor, ez? Bai gure autozaintzan, norberaren zaintzan eta bai ingurukoen zaintzan ere, ez? Eta zaintza hau litzateke marroi bat izan behar, litzateke izan behar karga bat, penalizatua dagoena, ez? Gaur egun gertez egun bezala, baizik eta zerbait zaintzen dut, aukeratzen dudalako, ez? Balioan jartzen dudalako ere bai lan guzti hauek ezinbestekoak direlako, eta nahi dudalako harreman hau, harreman ona dudalako pertsona honekin, da nahi ditu zaindu nire lagunak, nahi ditu zaindu
ez dena delakoa, baina jartzea ere bermeak hori egin alizateko, ez? Adibidez, greban ere hitz egiten da loturagramen inguruan, ez? Zer esan nahi du honek? Gaur egun nire lagun bat oso gaixorik jartzen baldin bada, nik ez daukat eskubiderik baimen bat eskatzeko pertsona hau zaindu ahal izateko. Eta igual lagun hau dago oso presente nire bizitzan eta niretzako da pertsona bat oso garrantzitsua nire, ez daki baino, baina bai daukat baimena eskatzea, ez? Nire familia biologikoaren parte delako eta aldiz nire lagun bat zaintzeko, ez? Eta ez dauka logikarik, ez? Logika zein da, ohiko familia tradizionalaren logika hori, ez? Baina apustua ere da, hori zabaltzea, familiaren logika horrekin apurtzea, eta ulertzea, zaintzak kolektibizatu behar direla, eta modu, hori, ez? Familia zarago doan eredu batean, ez? Eta hori ere sustatzea, beharrezkoa dela. Orain arte, akaso zaintza lanak, merketu bat bezala ere ulertu izan dira, ez? Zaintza erresidentzerako langileak, edo etxe langileak, baina gaur egun nik uste dut gero eta kontzientzia handiagoa dagoela, zaintzak guztiok zeharkatzen gaituen heinean guztion ardura dela, baina hortarako baliabideak falta direla, eztabaidak eta pausoak eta batez ere konpromisoak, ez? Horretara datoz ziurrenik, tokian tokiko akordio horiek dena dago egiteko, ez? Edo, ezer gutxi egin izan da orain arte, beraz eztabaida nahiko berria da gure lurretan, zentzu horretan komunitatetik herritarrak norbanakoak ze paper edo nola eragin genezake eraldaketa hau txikitik handira, ez? Gure espazio pribatuetatik kale edo eremu publikoetaraino. Nik uste hemen bidez berdinak egon daitezkela, ez? Alde batetik, gaur egun daukagun publiko horri ere buelta bat ematea eta pentsatzea ze espazio alditugun sortu egongo direnak konektatuta komunitatearekin eta bertan, ez? Hau asko aldarrikatzen da, bai nagusien egoitzetan daudenak, bai aniztasun funtzionalean, ez? Daudenek aldarrikatzen dute, ez? Erabaki ahal izatea, ez? Zenolako eremuan nahi dut bizi, egoitza batean nago, baina ez dakit, nik igual ere nahiko nuke erabaki, ostegunetan ze tailer egingo dugun, edo ez nolabait formula batzuk, baita ere ez, alde batetik erabaki ahal izateko, kontutan hartu ahal izateko, ez parte hartu ahal izateko zainduak diren horiek, ez, askotan ulertzen dugu pertsona dependienteak direla, eta beraz, beraien iritzia, ez dauka tokirik, ez? Orduan, behar ditugu mekanismoak hori ere bai jasotzeko, hori alde batetik, eta baita ere konektatzeko, auzoetan, herrietan dagoenarekin, ez? Hori izan daiteke bide bat. Eta beste bide bat ere izan daiteke, zuzenean, ez? Norbera bere ingurune propiotik, txikitik, ez? Harreman horiek lantzea, josten joatea, ez? Eta elkar babesare horiek indartzea, ez? Izan bizilagunekin gehiago hitz egiten, jakiten ze nolako bizitza dituzten, ze behar dituzten, ez dakit, ez? Hau igual egia da herri batean gehiago modu naturalean gertatzen dela, baina gaur egun hirietan adibidez, ez? Ni bizi naiz 7garrenean eta 2. pisuan bizi dena ez dut ezagutzen. Ez? Badira gauza sinpleak egin daitezkenak, lehenengo momentutik, ez? Eta nolabait, sare horiek josi eta berreskuratu eta indartu. Ez? Eta nolabait horietan, zaintzari ere ematea garrantzia, ez? Eta badaude esperientzia interesgarriak hor mundu mailan toki ezberdinetan, ez? Latinoamerikan adibidez, oindala gutxi Euskal Herrian egon ziren Uruguaitik eta Argentinatik, ez? Kontatzen hori nola antolatzen ari diren zaintzako modu komunitario batean, estatuaren presentzia txikia, ez dagoelako, ez delako egon, ez? Beitu orain Argentinan gertatzen ari dena, ez?
bueno, nolabait antolatzen direla auzo mailan, bazkariak prestatzeko eta jendeari bazkaltzen emateko, egiten dituzte ekintza ezberdinak ildo horretatik, ez? Eta uste dut esperientzia guzti horiek interesgarriak direla ere bai, eta sustatzeko zerbait dela, ez? Eta gure herrian ere jada badira existitzen diren badaude halako praktikak, ez? Agian ez zaintzari lotutakoak, ez? Baina herrietan hori antolatzen denean auzolana egurra mozteko edo etxeak pintatzeko edo kale bat konpontzeko, ez? Berdina, baina jarri dezagun ere beste elementu bat ez erdigunean dela zaintza eta hori ere kolektibizatuta partekatu, ez? Zer gertatzen da, logika dela, hori, individualistarena edo ez, norberak bere etxean konpondu beharreko zerbait da, ez? Ere da aldatzea begira da hori, eta pentsatzea, guztiok daukagula hor, paper bat jokatzeko, ez? Gure gertukoekin eta besteekin ere bai, ez? Begirada ikusteko moduak bai, baina egitekoak ere ziurrenik, ez? Zaintza lanak eta ardurak guztionak dira, baina ez ditugu guztiok hartzen, bestela ez geundeke gaur egungo krisi egoera honetan, orduan imaginatzen dut ez boteretze bat eta desboteretze bat ere eman beharko dela, batzuk aurrera egiteko, beste batzuk planto bat edo atzera egite bat ere bai bilatu beharko dela nozbait, baldin eta aldatuko baldin bada gaur egungo sistema. Bai, hala da, ulertu behar dugu ere momentu honetan, ez? Hori, zaintza lanak burutzea ez duela ekartzen esaten genuena errekonozimendurik, beraz, botere galtze bat ere suposatzen du, zaintza lanetan aritzea, eta orduan, gaur egun ez, normalean ikusten ari garena da, gero eta privilegio gehiagoki, orduan eta zaintza lan gutxiago, ez? Orduan, hor zein izan daiteke baita ere ez, eraldatzeko logika, bada, privilegio horiek dituztenek, nolabait, sartzea zaintzaren munduan, ez? Eta hor, oso argi gizonek daukate paper importante bat, ez? Guzti honetan, azkenean, tradizionalki ez dira izan zaintzaren parte, ez dira izan zaintza ez dute asumitu ardurarik ere honetan, ez? Eta, hau aldatu beharreko zerbait da, ez? Eta baita ere, borroka hildo honetatik doa, ez? Eta greba orokorra deitzen denean ere, ez? Esaten da, gizonek ere paper aktiboa daukatela hemen, azkenean guztioi eragiten gaituen zerbait delako, ez? Eta hor ezinbestekoa da pentsatzea, etorkizun batean zeinetan da implikazioa beharrezkoa izango den, ez? Eta horretarako borrokatu beharko ditugu, baimenak hobetzeko, ez, gure lanpostuetan ere erreztasunak jartzea pertsonak zaintzeko, eta bar, ez? Mugimendu asko egin beharko dira, baina noski, ez? Orain arte zaindu ez dutenek, zaindu beharko dute, eta hortik ere has daiteke ekarpena, ez? Pentsatzen, maitu dela ezerrez egitearen garaia. Zaintza eremu guztietan bermatzeko alegia badagola nondik tirata zertan lan egina. Akordion formulari da bizkatxo bat, ez? Mugitzen mugimendu feministatik ere bai, zaretzetik abiatuta, eraldaketa bat emateko. Nola egin liteke hau, bakoitzaren eremu pertsonal edo komunitario ezberdintan, hau da, kirol elkarteetan, zure lantokian, zure lagun edo familia arteko zaintza momentuetan zer egin genezake modu errez batean, edo nola kuestiona genezake, edo nola eralda genezake gure egunerokotasuna, ongizatea benetan kolektiboa eta komunitarioa izan dadin. Jakingo bagenu. Hor, adibidez hitz egiten da ere bai zaintza ariketa, ez, norberak egin dezake ariketa bat. Eta da, zaintza espiral moduan ulertzea, ez? Hau da,
norberatik hasten da, eta ikustea nik neuk zer egiten dut gaur egun, eta zer ez dut egiten, beraz, beste norbaitek egiten du nigatik, ez? Norberatik hasita, eremu hurbilenera, ez? Etxekoekin, zer gertatzen da senideekin, zer gertatzen da nire lagunekin, zer gertatzen ari da laguntasun zabalagoak, kuadrilla, ingurukoak, zer gertatzen da nire kirol taldean, ze dinamikak daude. Ez, nolabait joan gaitezke txikitatik gero eta gehiago handitzen eta ikusten ez norberaren argazki bat ere egitea eta jabetzea, gaur egun nork asumitzen dituen lan guzti horiek, ez? Eta, hortik ikustea zer egiten dudan, zer ez dudan egiten, eta nondik has naiteke, ez? Beste logika batean lan egiten, ez? Nik uste importantea dela norberak ariketa hori egitea, kuestionatzea askotan ez da erreza, ez? Nola orain arte izan den zerbait pribatua, norberak bere etxean egin duen, ez dugu eraman kuestionamendura hori, ez? Claro, erreza da esatea, zaintza sistema publiko komunitario baten alde, bai. Baina honek ere eskatzen du, norbera ere kuestionatzea, ez? Eta bere praktikak, eta nola antolatzen dituen lanak, eta hori ez da erreza, askotan, ez? Eta, nik uste hori izan daitekela ere abia puntu garrantzitsu bat, ez? Kontzientzia hartzeko eta hortik aldaketak abiatzeko, ez? Hasteko, nola banatzen ari dira etxeko lanak norberaren etxean. Eta egunerokoan egiten diren beste ekintza eta eremu guztietara estrapolatuta, radiografia bat, ez nahi beste egiteko modua. Azaroaren 30ean dago deituta greba orokorre feminista, abenduaren batetik aurrera ere eztabaidak jarraituko du hor, ze gustatuko litzaizuke Gasteiztarrara barrero euskal herritar bezala izatea herri honen zaintza ereduaz, Marina? Nolakoa, zaintza eredua? Bai. Nik uste has gaitezkela edo ez, nik behintzat irudikatzen dudan sistema horretan ezinbestekoa dela lan guzti hauek erdigunean jartzea, hau da, sortzea eredu bat zeinetan hori, ez? Negozioa eta merkantilizazioa eta kapitala eta beraztasuna, ez? Zentzu ekonomikoetan ez den egongo erdigunean, gaur egun dagoen bezala, ez? Eta beste balio bat emango zaion eta erdigunean jarriko den benetan zaintza lanak, ez? Eta honek zer esan nahi du, hori, ez? Nolabait despribatizatzea, ez? Publikoa indartzea, kolektibizatzea, ez? Eta ulertzea guztiok badaukagula inplikatzeko ardura, ez? Eta ulertzea ere, balioan jartzea lan guzti hauek, ez? Orain arteko estrategia ere bada, hori, albadut, marroia pasatuko dio beste norbaiti. Ulertu da, marroi bat bezala, ez, zerbait ez dugun hartu nahi gure gain, eta da kontrakoa, ez, balioan jartzea ze beharrezkoak diren lan guzti hauek, ze bestela bizitza ezingo luke aurrera egin, ez? Ez badugu zaintzen, ez dago bizitza posiblerik, ez? Eta, hori importantea da erdigunean jartzea, eta jendarte bezala, ez, uste dut, badela beste gizartean antolatzeko edo jendartean antolatzeko beste logika bat. Niretzako, ez, logika kapitalista eta patriarkalekin eta rasistarekin eta askorekin apurtzen duena, ez, nolabait badaukala eraldaketarako nolabait, ez, potentzial handia eta hortik asko daukagula egiteko, ez, baina, ematen digula aukera, beste jendarte eredu batean pentsatzeko, ez?